Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaurko honetan gure gonbidatua Gara González da. Eta zoritxarrez ezin izan dugu platoan hartu Skype bitartez elkartu gara berarekin. Egun on Gara, zer moduz? Egun on, kaixo guztioi. Bueno, gaurko honetan Gara Nafarroko pobrezia eta bazterketaren kontrako sareko kide bezala dator. Eta ez dakienarendako labur kontatuko aldiguzu zertan datzan zuen elkarteak. Bai, hori izena esaten duen bezala, pobreziaren aurkako borrokan gaude eta gure parte dira 30, orain ja 32, uste dut 32 elkarte edo entitate ezberdin. Eta, gure ideia da, edo gure lana, hiru zutabe handietan banatzen da, ez? Alde batetik intzidentzia politika egitea, hau da, Nafarroako gobernuko edo bestelako politiko guztien aurrean, bazterketa egoera dauden pertsonen egoerak plazaratzea eta ikustea eta defendatzea, ez? Egoera horiek zinezkoak direla eta horren aurrez zer egingo duten gobernuak eta ze tresna erabiliko dituzte bazterketa hori bukatzeko. Beste alde batetik, elkarlana sustatzen dugu, elkarte guztien eta entitate guztien arteko elkarlana funtsezkoa da, azkenean pobrezia eta bazterketa dimentsio asko ditu bere barnean, eta ez da bakarrik pobrezia ekonomikoa, badago baita pobrezia energetikoa, edo formakuntza edo lan inguruko arazoak, ez? Orduan, oso garrantzitsua iruditzen zaigu elkarlana, ez? Elkarte guztien artetik elkarlantzea eta azkenean bazterketaren kontra egoteko. Eta badaukagu beste azkeneko zutabea dela sentsibilizazioa edo populazioari bazterketa egoera horiek helaraztea, ez? Eta ikustaraztea zein die pertsona askoren egoera, Nafarroan dira, ez dut gaizki esan nahi, baina badira 76.457 pertsona pobrezia edo bazterketa egoeran, ez? Eta oso zenbaki handia da eta larria iruditzen zaigu. Orduan, gure zutabea da hori helaraztea, ez? Eta pertsona guztiak kontzientzia izatea eta bakoitza bere moduan horren kontrako lana egitea, ez? Errealitate hori uste duzu gaur egungo gizartean edo egunerokotasunean ikustarazten dela edo badaudela medioak ikustarazteko edo uste duzu oraindik ere lan handia dagoela horretan? Egia da, eta datu guztiak horrela esaten dute, soziedadean edo populazio edo Iruñeko edo Nafarroako populazioaren artean gero eta gehiago ikusten da eta realitate ezberdinak gero eta hurbilago dauzkagu, baina oraindik lan pila falta zaigu. Diskriminazioa, aporofobia edo bestelako diskriminazio guztiak gure egunerokotasunean daude eta horien kontra informatu behar gara eta realitate ezberdinak ezagutu eta ezagutpen horiekin berdintasunaren alde borrokatu, ez? Orduan, uste dugu lan asko falta zaigula. Gure ideia da, gure elkartea lehen desagertzea, baina oraindik behar dugu. Gizartean imaginatzen dut egonen direla alderdi batzuk hauen alde egiten dutenak, baina beste batzuk kontran, ez? Faktore batzuk hauen kontra egiten dutenak. Eta horietako bat imaginatzen dut ere izango dela, askotan baditugun aurre ideiak edo aurre iritziak pertsona hauekiko, ez da? Bai, azkenean diskriminazio mota pilo daude, ezagutzen ditugu raza diskriminazioa edo koloreagatik, baita diskriminazio, genero diskriminazioa, baina badago baita aporofobia, azkeneko urteetan asko izendatu dugun terminoa, dela pobre izateagatik diskriminatzea pertsona bat, ez? Eta horien argumentario nagusia da pobrea izatea aukera bat dela. Baina errealitatea hori ez da, ez? Ez da aukera bat, ez da ni pobrea naiz nahi dudalako, baizik eta faktore edo gauzare ezberdinak pasatu dira eta egoera honetan aurkitzen naiz, ez? Orduan, horren kontra borrokatu behar dugu eta lehenbailen ezagutu. Osea, guretzat oso garrantzitsua da, ondokoa izan daitekelako, gure pisukidea edo pisu ondokoa
pisua dauka, baina agian beste gauza asko ez dauka, ez? Orduan, oso garrantzitsua da guretzat begiak irekitzea eta benetako realitatea ikustea. Eta datuak ikusita gainera, esan duzun zenbateko oso altua da, beraz, segurazki, kasu askotan ez dugu jakin ere egingo, ez da? Bai, esaten dugun bezala, ez? Pobrezia ez da bakarrik ekonomikoki ez izatea dirua etxe bizitza bat ordaintzeko edo kotxe bat erosteko, ez? Pobrezia haratago doa. Izan daiteke pobrezia, hori, etxe bat itzatzea, baina ezin izan kalefakzioa piztu, ez? Eta bertan egotea etxean, baina ez izatea ezer, etxe arruan. Beraz, hori pobrezia alderdi bada, baina pobrezia da baita. Orduan ez dugu ezagutzen. Bizi baldintza duin horiek bermatzeko, zuek lanean aritzen zarete, baino dakigun bezala ezinbestekoa da ekonomikoki ere bai berme bat edukitzea, ez da? Nola zabiltzate gai horrekiko azkeneko aldian? Bueno, suposatu dut dakizuen bezala, urren urteko presupuestoak edo aurrekontuak orain dabiltzate negoziatzen edo ez dakit negozioa dagoen edo ez, baina bueno, hitzemarten, ez? Eta horren igoera edo, bueno, bai, igoera planteatzen dute urren urterako, 313.000 uste dut milioi gehiago, igoko dira aurrekontuak, baina gure ustez, edo gu baloratzen duguna, garrantzitsuena da, departamentu guztien asmoa eta konpromesua, ez? Igoera hori ezin da joan betiko lekuetara, ez? Ezin dugu, ez dakit zertarako, baina gure leloa edo aukeren aurrekontuak dira, ez? Eta aukera horiek bakarrik departamentuen asmo positiboekin lortu daitezke, ez? Badago igoera bat, beraz, erabil dezagun igoera ekonomiko hori pobrezia eta bazterketaren kontra borrokatzeko. Igoera egon da aurrekontuetan, ez nago oker, baina imaginatzen dut ere bai zenbatekoan, hau da, pobrezia jasatzen dutenen zenbatekoa ere igoko zela COVID-aren ondorioz, ez da? Arazo bat daukagu datu horiekin, gauza da datuak normalean beti pasaden urteko datuak dauzkagu, ez? Aurten publikatu dira 2019ko datuak. Aurten bizi dugun errealitatearekin 2019ko datuak ez dute zerikusirik. Egia da ikusten dugula azkeneko 2018ko krisiren ondorio, bai egon da nolabaiteko igoera edo hobekuntza urteetan zehar, baina 2019ko datuak txarragoak dira, nahiko txarragoak gainera, 2008ko datuak baino. Beraz, pasaden krisitik, egoera txarrean gauden, baina egoera normalean, eta horrekin hasi ginen krisia, egoera txartuz asko. Baina aurten krisi hau ez dela bakarrik osasuneko krisia izango, baita izango da krisi soziala, parte ateratzen dugu egoera txarragotik. Beraz, suposatzen dugu edo, espero dugu horrela ez izatea, baina arazoak edo sortuko diren arazoak txarragoak izango dira. Elkartean imaginatzen dut honen inguruan ere luze eta sakon hitz egingo zenutela, eta hasiko zinetela zuek ere zuen protokoloak martxan jartzen egoera berri honi aurre egiteko, ez da? Bai, gure objektibo garrantzitsuena da ez pasatzea pasaden krisian gertatu zen guzti hori, ez? Argi geratu da eta 10 urte ondoren oso argi ikusi dugu ez zela funtzionatu. Rekorteak, murrizketa horiek, bai hezkuntzan, bai osasunean ez dute funtzionatu. Ez ekonomiarako eta garrantzitsuena ez pertsona guztiontzako. Pertsonak ez gara, pobrezia egoera ez da bukatu eta ez da onera joan. Beraz, argi daukagu murrizketa horiek ez dutela funtzionatzen. Beraz, bestelako eragiketak erabili behar ditugu krisi honetatik ateratzeko. Gure apostua, betidanik eta gehien bat azken urte hauetan, izaten dira politikoa aktiboak, ez? Deitzen dugu noiek. Azkenean oso garrantzitsua da ingreso minimoak bermatzea eta pertsona guztiak
minimo horrekin funtzionatzea eta bizializatea, baina garrantzitsua da baita insertzioa beste arloetan, ez? Bai enpleguan, bai hezkuntzan eta bai osasunean, ez? Akzeso universal hori arlo guztietan zaintzea, beraz, politika aktibak kontutan hartu behar dira eta martxan jarri behar dituzte gure ustez politikoi eta horrela esan diegu askotan. Ea zuen hitzak goraino iristen diren eta erantzun positibo bat jasotzen duzuen eskakizun guzti hauei. Mila esker, zuen gonbidapenagatik eta, gu saiatuko gara hor matraka ematen eta ea lortzen dugun gauzako bera joatea. Ez da erraixa gara, baina seguru saiatuko zaretela, beti ere lan hauetan ibiltzen zaretenak baduzuelako, ez? Lanerako gogoa eta grina, eta erakutsi izan duzu beti. Mila esker eta beste batean ere ea berri honekin jasotzen alzaituztegun eta kontatuko diguzu berri gehiago. Bale, agur. Bertze bat arte. Eta zuei ikusentzule bertze bat arte, laizter arte, ongi ibili eta zoriontsuak izan.